Egunon, Baita zuri ere, zer jarriko dizut? biogi mesedez. Besterik? Bai, madalenak ere behar ditut, jarri dozena bat. Beste zerbait behar duzu? Ez, zen bada? 4 euro eta 50 zentimo. Tori ba, Osondo, agur. kaixo Fernando, Haupa, Ana, ze moduz? ondo, beti bezala. Zer nahi duzu? Xerrak pare bat nahi ditut. Zer moduzkoak daude? Oso onak, xamur-xamurrak. Bai, itxura ona daukate. Jarri 3. Olaxe. Besterik, Bai, urdaiazpikoa nahi dut. Zenbat balio du? honek 16 euro. Eta beste horrek 20. Nondik jarriko dizut? Jarri hemendik, 200 gramo. Ederki, orantxe jarriko dizut. Hementxe urdaiazpikoa. Ah, txerritxuleta batzuk ere nahi ditut. Kilo bat? Bai, gutxi gora bera. Oso ondo. Xerrak, urdaiazpikoa eta txerritxuletak. Besterik zerbait? Ez, Segituan egingo dizut kontua. Ea 12 euro dira. tori, Eskerrik asko, agur. agur bai. Kaixo Bittori, Egunon, Ana, ze jarriko dizut? tomateak behar ditut. Zenbat balio dute raf tomateek? Kiloak 6 euro balio du. Oso garestiak dira. Jarri baserrikoak, kilo bat. Oso ondo. Mandarinak onak dira? Bai, oso onak eta gainera merkeak. Mandarina kiloak euro bat balio du. Ipini 3 kilo mesedez. Gure umei asko gustatzen zaizkie. Letxugarik nahi duzu? Freskoak dira. Bai, jarri pare bat. Hementxe letxugak. Besterik? Bai, piper batzuk, berdeak, 4 edo... Ederki. Beno, den erosi dudala uste dut. Zen bada? Itxoin, ea ba, tomateak, mandarinak, letxuga eta piperrak. 13 euro. Tori. Eskerrik asko, gero arte.